sola saldi bat aputxu bat hori, ez da, bagabiz Eusko Ikaskuntzatik Euskal Nortasunak 21. mendera begira, 2050 helburu izenburuadukon ikerketa bat egiten, eta ikerketa honen helburua da apurtxua jakitea gaur egun Euskal Nortasuna edo Euskal Nortasunak non gagozan, eta etorkizunari begira be apur bat non egon daiteke esan erronkak, eta ez da beti helburua etorkizunan jarrita. Ez da bai dala interesgarri igual zeuk zeure burua aurkeztu, oza, nor zara, eta nondik zato, zer egiten dozu, eta non kokatzen zara. Dolako oso zer uste dut bere bai hortik abiatuta igual ez dakit zure diskurtza be, ez dakit borobiltzen dala. Ni Edurne Azkarate naiz, Oiondarra, aktorea eta sortzailea eta dirudienez euskalduna, eta ez dakit nola definitu nire buru. Eta gauzei buruz hausnartzea gustatzen zait. Perfecto. Tartean Euskal Nortasunaz. Adibidez. Orduen, lehenengo galdera orokor bat, eta izango litzateke, ia zer da zure ustez Euskal Nortasuna? Zelan ulertzen dozu, zer definitzen dago Euskal Nortasun hori? Euskal Nortasunak. Nik uste dut orain justo dagoela definizio hori berriro ere eraldaketa prozesu batean, zer, igual zuek jakingo zuen nik baino gehiago, baina egon dira Euskalduntasuna definitzeko hainbat modu historian zehar, eta igual noizbait izan zen jatorri geografikoa edo, erakin nola esan, arrazoi etnizistagoekin, gero nola baitu lertu genuen hizkuntza zela Euskaldun egiten gintuena edo ardatz nagusietako bat, eta hor nik kokatuko nituzke igual gure aurreko belaunaldiak, gure gurasoak eta horrela, eta igual guk ere jaso genuela nolabait hizkuntzaren borroka hori, eta lelo hauek guztiak hizkuntza ez da galduko, ez dakienak ikasi ez duelako, baizik eta dakienak erabiltzen ez duelako, eta hori guztia. Eta horren gaude beste fase batean, non ikusi beharko, igual ere bai era kontestatario batean, edo naturalki gertatzen den bezala, orain tokatzen da hori jaso dugunok edo dutenek, igual ni baino pixka gazteago direnak, nola baiteko rebeldiaz horri erantzutea kontrakoa eginez, eta orduan ez bada helburu, ez bada arrazoi etniko batengatik eta hizkuntzari ere bai pixkat desafioa egingo badiogu, euskainolaren bitartez edo gure jardun elebidunari espazioa ematen, zeren oso behartuak sentitzen gara, bestela igual esfortzu gehiegi delako bakarrik euskaraz bizitzea, lehen igual egiten zela alegin gehiago, orduan non jarriko dugu Euskal Nortasunaren oinarria, edo ardatza, eta nik ere galdetzen diot nire buruari, orduan, galdera batekin erantzun dizut, ez dakit. Eta zuk uste dozu, orduan igual Euskal Nortasun horretan behintzat belaunaldi gaztenengan zentralidadea galdu leikela edo apurret hori kontestazioa badagoela planteetan dozu, baina Euskal Nortasuna bada gaia, bada auzi bat gazteentzako. Bai, nik uste dut baietz. Igual Euskal Herrian oro har bizi den gizartearen zati bat ez dago bat ere motibatua edo ez du zeharkatzen gai honek eta simplemente paso egiten dut beste toki batean dago. Baina nolabait euskaldun izatearen espektro horren guztiaren barruan gaudenok nik uste dut bai daukagula ardura bat edo behintzat hausnarketa bat eta inkluso euskara garbiari uko egitea edo nolabaiteko ezakit zikintze hori edo gainera ere ez dela bakarrik gure errua, erabiltzaileen edo gizarteko kideen ardura, baizik eta gero hemen gertatzen ari den guztia, globalizazioarekin, interneta, edukiak, bombardeoa, sare sozialak, gauzak asko aldatu dira, azken 20 urteetan, ez? Eta, zer esan barrun horrekin? Horiek ere egiten duten erabilera eginda, edo egiten dugun,
erabilera eginda, ere bai ari dira nortasun berri hori sortzen, nahi gabe bada ere, erantzun bat da edo eraikuntza bat da. Eta hori ez dakigu nola geratuko den gurean. Ni igual daukadanez pixka bat nostalgia edo nolabait pues aurreko belaunaldien hautsak gehiegi jarri zitzaidalako gainean, bai ez dakit nolabait daukadan horrelako esperantza bat, ez? Ea ez ote garen berriro beste era batean bada ere, pues honi garrantzia ematen hasiko. Eta uste dut jende bat ari dela, eta gero ere bai, nik uste dute espektro horretan, prozesuak izan daitezkela oso desberdin irakurriak, baldin bada erdalgune batetik, inguru erdaldun batetik datorren, eta gaztelaniaz bizi den, eta euskainoletik euskarara gerturatzen den pertsona baten euskainola, edo euskal frantsesa, edo dena delakoa, edo euskal eremu batetik euskaraz bizitzea oso posible den leku batetik, iraultza egiteagatik edo simplemente erosutasunarengatik edo inkluso estigmarengatik, zeren batzuetan oso euskaldun izatea edo oso kaxeroa izatea ere gaizki ikusia dago edo bakoitzaren ere bai autoestima jotzen du euskal nortasunak eta horrek egitea bidea euskara zikinago batera, ez? Igual puntu berdinean daude bi pertsona horiek eta jatorria super desberdina da eta bat ikusiko genuke aurrera pausu bat bezala eta bestea atzera pausu bat bezala. Orduan, ez dakit, agian momentu batean zikinkeri honetan denok topatuko gara eta beste zerbait erabakiko dugu, ez dakit. Dana dala, lehen esan duzu, ez da apur bat, euskal nortasuna zer definitzen dauen edori zuk aldaketan ikusten dozula, ez da, nizitate, bueno, gero, euskera, baina egera berean zure diskurtsoa nabaria da euskarak ardaztutako euskal nortasun bat irudikatzen dozula. Izan hori euskara zikina, euskara garbia, edo zelan planteatzen dozu? Bai, nik planteamendu hori askoz gehiago erosten dut planteamendu etnizista bat baino, adibidez. Osa, iruditzen zait, alde batetik askeagoa dela, demokratikoagoa dela, edo ezain baztertzailea, eta beste alde batetik iruditzen zait estrategikoki ere askoz erabilgarriagoa dela, zeren eta euskarak hiztunak irabaziko baditu, normalean irabaziko ditu hiriguneetan, periferietan, kanpotik datorren jendearengan, orduan, osea, ni igual pixka fokatuta nagolako ere morretan, gero badago ere bai, euskalguneen, euskararen mantentzearen lana. Eta igual hortan ez naiz hainbeste hain aditua edo, bueno, bestean ere ez, baina igual gehiago raiatu naiz horren inguruan. Eta orduan, iruditzen zait, bai, euskara gomar dela ardatzean, eta ez dakit zein den bidea, baina alde batetik ulertzen dut zeinen zaila den, gutxinaka zure bizitzaren espazioak euskarara ekartzea eta hori esfortzu oso handia izan daiteke ezagun eta non eta nola bizi zaren eta atzerritik baldin bazatoz zer esanik ez. Eta beste alde batetik ere pentsatzen dut, denoi berdin inporta baliguke edo nola ez magiaz euskara egongo balitz Euskal Herriaren eremu guztietan aukera bat izango balitz, jazta, ez? Baina leku guztietan, osea, kaletako karteletan, eta ikusentzunezkoen fikzioan, eta politikagintzan, eta hezkuntzan, eta okindegian, eta guztia, igual, eske gure abia puntua beste bat izango litzateke, orduan ez dakit iritsiko garen noizbait berriro ere helburu hori eukitzera, eta beste alde batetik, ez dakit, igual nire arloa delako edo nire egoeratik hitz egiten dudalako, baina bai ematen dit nolabaiteko esperantza, osea, adibidez periferietan bai ikusten dut. Jendeak geroz eta gertuago edo beste nolabait antolatzen, edo euskara beste erabatean kontutan hartzen, edo lehen ezekizkitan gauzak orain ikertzen, osea, iruditzen zait, badagoela alderdi bat, euskarak terrenoa irabazten duela oraindik. Eta hor jartzen super bai esperantza, esaten zendun, ez da, azkenean hori euskal nortasun berria periferietan sortzen ari direla neurri handi batean, ez da? Eta
eta horri belekoa jarri bariakola, eta ganera periferitan moten dagozen alduntze prozesua be mai gainean jarri behar direla, ezta? Hori da, Edurne, bai, bai. esan, Ez hori, ez esan, dakidala nola di joan bai, erdigunetan gehiago prozesua, bai, baina periferietan bai gertatzen da, asko harremantzen dela, osea, egoten da igual, jende batek ez du honetaz ezer jakin bai, nahi. Baina interesatzen den jendea normalki em, em, egoten da batuta beste borroka batzuekin bai, eta ulergarriagoa da edo zentzuzkoagoa da bai, euskararen guztia ere bai zure borroken barruan sartzea, zeren mm, zuia ertzeko sentitzen baldin bazara eta ulertzen baldin baduzu em, zeinen garrantzitsua den espazioak lortzea edo bueno, pues, privilegioak dituztenen aurrean zure eskubideak bermatzea eta abar, hizkuntza eskubidea ere bai, mm, zure filosofia edo mundu ikuskera bai. horren barruan sartu dezakezu. Mm. Euskararen borroka beste borroka batzuek apurratu uztartuta, ezta? Osea, Bai, mm, hori da, niretzako ez dute ezagutzen beste leku bai, batzutako hainbeste, baina bai, adibidez Gasteiz bada oso eredu ona horrena, mhm, nire mhm, ustez. Zeren askoz mantsoagoa da, igual bai, zailagoa da, bai, baina ihuntzea da bai, super komplikatua eta oso aberatsa, zeren gauza asko hartu behar dira kontutan, eta jendea dago prest esateko, ostra, esken nirea kontutan hartzea nahi badut, oaintxe bertan ezagutudan beste realidade hau kontutan hartu behar dut. Ere bai, eta sartu behar dut nire borrokaren barruan. interesante. Euskeraz jardun dugu, ezta? Euskal identitatea eta euskera, euskal identitatea nortasunaren beste elementu oso garrantzitsu bat, ezta? Kultura bera da, ezta? Eta Mhm. zu kultura mundutik zatoz, eta beraz, ez dakiz lan ikusten duzu euskal kultura garaikidea, zein da zure... Ez zait. Bueno, ba, eske Zelakoak negoziazio, izan beharko leuke badago, egoera dana da, igual baikorrago edo eskorrago izango zara, baina apurrak euskal kultura garaikide hori ezertan errotu egon beharko litzateke, ez dakit zein norabide eta joan beharko ginake, ez dakit zelan ikusten duzun kontu hau. bueno, hasteko badago. Bai, Eta igual ari gara iristen puntu batera non, ba, gentozen ez egotetik eta gainera dena sortu behar izatera, eta orduan musika estilo guztiak asmatu behar zian, edo berra asmatu euskeraz, eta antzerki estiloak, eta poetikak, eta ez dakiz zer. Eta orduan badago, eta geroz eta anitzagoa da. mhm, Eta inkluso beste leku batzuekin konparatuta geografikoki txikiak direnak, baina igual ez daukatenak hainbeste erainoko nortasun partikular bat, beste leku batzuekin alderatuta, asko dago eta asko egiten da. Eta geroz eta gehiago dago, eta orain arazo bat daukagu adibidez, em, asko antzeslan gehiago daudelako, programatzaileek programatu aldituztenak baino. Albiste ona eta txarra aldi berean, baino egon badago. Gero, egoera hori zein den, bueno, pues gure sektorearen prekariedadea, eta bar, eta bar, eta bar. Eta gero dago, beste alderdi bat, dela kritikagarriagoa zentzu horretan, zeren ondo dagoena, ba, ze ondo dagoela. Baina da ez dakit politikarekin zer ikusi gehiago daukan, baina da apustu kontu bat eta estrategia kontu bat, nire ustez. Zeren, ez dakit, Euskal Herriko herri euskaldunetan gaztelaniaz programatzea aukera bat izatea intentzionala dela iruditzen zait. Adibidez, edo alko zenukela hor esku hartze bat egin, edo bestera batera egitea hautatu, ez? Horrelako egoerak pairatzen ditugu, edo, claro, igual ni ari naiz, pues, nire terrenora ekartzen guztia. Inkluso erdalgune batean, programazio guztia erdaraz izatea, pues, iruditzen zaitere bai, hor ere, erabaki dezakezula esku hartzea, edo nolabaiteko bide bat egitea elebiduntasunera, edo ez dakit, osea, duela 100 urte ja azpitituluak ez, gaintituluak jartzen ziren operetan. Pues, egin partida bat jartzeko horrelako xafla bat diruditen pantaiak Euskal Herriko antzoki guztietan, eta ekarri gauzak, eta jarri, eta eman aukera denei, ez? Eta hor topatzen den jende alde batekoa eta bestekoa.
Eta hor ere bai, ikusten dut, hori ez dagoela alde batetik hizkuntz politika kulturan, ez nator guztiz bat, eta ez dut ulertzen guztiz, zer ari diren egiten, edo ez diren egiten ari, zeren batzutan entzun izan ditut, azken aldian tokatzen zaite bentotara joatea, eta politikariak entzutea, topo egiten dudalako eraikin, eta batzutan diskurtsoa da, ze ondo doan euskal zine industria adibidez, eta nahi dugu euskarak presentzia gehiago ukitzea, eta nahi dugu azten jarraitzea, beraz, egingo duguna da, dena dagoen bezala utzi. Eta hori igual oximoron bat da, zuk nahi baduzu hazkunde bat edo aldaketa bat edo ostia, benetan guk geure burua sinistea, hori dela iruditzen zaidana pixka eta asignatura pendiente bezala kaula. Igual estrategia ez da oain arte egin duzun gauza berdina egitea. Ez dakit. Orduan uste dut dagoela, ez dakit, beraien artean ere bai ez dakit gauza asko erabaki eta negoziatu beharko dituzte ez dakit. Momentu baten sakoneko elkarrezketan, eta ni oso interesgarri biteatan ideia planteatzen zen du lapurret Euskaldunok eta Euskal kulturan ere bai batzuetan gure txikitasunean murgiltzen garela eta gure txikitasunetik jokatzen dugula eta batzuetan sumetasun horreri aurre egin beharko gauzkiola eta apur bat esaten zen du momentu baten antitasuna performatzea, ezta? Osea, eta antitasune performatzeak horrek irauliko leukezela gauzak, ezta? Ez dakiz, zer esango zeunke horretaz zer ulertzen duzu. Oraintxoetan aipatu dudanetik tiratuta, hain zuzen nire hori da nire interesgunea horrekin. Guk geuk geure burua sinistea. Eta egingo baduzu sariketa bat, izatea importantea, eta izatea vinkulantea, eta izatea ikusgarria. Ez dut esaten nola ikusgarria altxaferokin, baina, ostra, serioa. Eta benetan eman garrantzia jendeak egiten dituzten lanei, adibidez. Edo gintzazu Euskal Zinemaren Akademia, Galiziarrek daukaten bezala. Pentsatu dazu nola egingo luketen katalanek. Katalanek egingo balute. Euskal aktoren sariketa nola egingo lukete? Pues en el Palau, ez dakit zer, horrelako lanpara rosetoi bat ez dakit zor, osea, la casa por la ventana, eta horrek ere ematen du, eta gero ere nola komunikatzen duzun hori, horrek ematen du Irisgarritasun bat edo... Bai, ikusgarritasun bat eta sentsazio bat osotasunarena. Ez gara beste movida handiago baten parte, baizik eta hau ja berez izateagatik bada. Hau da horrela, eta euskal gizarteak hartzen du guztia, ez da beste gizarte baten zati bat. Eta berdina iruditzen zait, pues egiten ditugun, ez dakite, kanporako eskursioak, ez? Etxeparek egiten dituela pila bat, eta hori pila bat eskertzen da. Edo guk geuk ere sortzen dugun material edo ikuskizunekin, batez ere antzerkia zari naiz gehiago ibiltzen naizelako hor, baina ematea benetan nazioarteko proiekzioa edo sentsazioa bertan egiteko bada ere. Ausartu gaitezen gauza handiak egiten. Osea, iruditzen zait beti ari garela zerbaiten zati bat izaten. Eta ez duela sentsazioa ematen, bueno, pues hau da, kultura alemaniarra. Eta egiten dituzte gauzak horrela, eta antzerkia horrelakoa, eta gero hemen beste batzen dute ez dakit nola, eta futbolean ez dakit zor, eta gero, bueno, badmintonean pixka kaskarra dira, como nortasun baten parte. Eta guk uste dut ez dugula hori egiten, ez dugula nortasun nazio egoera ez dakit horren guztiaren osotasuna hartzen. Igual ez dugulako eduki, igual ez dugulako ikusten, igual asmatu behar da, baina uste dut, naiz eta kanpotik muga batzuk etorri izan diren eta bar, ohitu garela ertzak ez esploratzen, zeren igual alko genuke askoz gehiago egin, eta ez gara egiten ari gauza ikusgarriak eta benetan osoak direnak gizarte batentzat, eta balezkoak direnak. Ez garelako ausartzen, edo ez daukagulako iturarik, ez dugulako inoiz egin, zakit, eta honek proiektatu dezakeen norbanako bakoitzean
autoestimoa, zerbaiten parte bai, izatearen sentsazio hori, bai. horretan izugarrizko inpaktu eduki dezake. Claro, Eta guk ingo gendun dana ingo gendun guretik, eta gurea da Euskalduna, ezta? Hemendik sortua, eta gero, hortik abiatuta, ezta? bai, Eh, eta da osoa, eta da nahikoa, eske horrela da. ja, da, Ez da, mm, ez dakit zeren zati bat, zizio bai, bat, txoko bat utzi zutela egiteko zure movida indianoa. ja, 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 horrela, ez? Como, a ver, gara kejatuko, baina, osea, beste kultura batzuk egoera askoz okerragoan daude. bai, Baina bai, nik uste dut inkonscienteki uste dugula gure lekua dela hori, ez? mm. Kina bat.